Bueno, nik beti esan dut, Beleiako induzketan omen ziren zera izkriboiek dira ikuspegi moderno batetik marraztu edo idatzitakoak. Dira erabaz modernoak pentsakeran eta modernoak izan behar dira derrigorrez. Ez dute nintzatez dira zarra ginen inora. Are gehiago, ni nire soberbian, esan dut behin eta berriz, laboratori batek esango balu benetazkoa diela, nik ez nuke sinetsiko. Bueno, eta horrela izan zen, gainera, momentu batean, egon zen, bueno, teorian, esan zuten, benetan egin zituztela analisi zehatz batzuk, eta teazala, ondorio zatu zutela, benetako zela, eta nik esan nuen, alai hartan ez. Eta beti esango dut ez ez. Niretzat dira oso modernoak. Da, karikatura bat. Hogei garren mendean, garai hartako iruditeri bat. Ez da... Niretzat ez da benetako baino egin.